Inshallah. Zer da sartzearen gauzarik txarrena? Behar bada, galdu egiten dezula, flexibilidadea, ez daukazu egiteik nahi dezun gauzak. Ligatzen alduzu? Ez. Eta ez aipat ere interesatzen. Zer da gazteetan egin ez zenuen baino orain bai? Bidaiatu. Niretzako hori izan zen. Zein izango litzake benetako pentsioa duina? Ematen duen ekonomikoki askatasuna ematen duen pentsioa, eta nik uste dut hori dela importantena, zen horrekin ja egiten duzu zuk nahi dezuna. Teknologiaren alde edo kontra zaude, alde nago, baina ezin dut jarraitu. Gogoan duzu, senyora deitu zizuten lehen aldia? Ez, baina da hitz bat ere gustatzen ez zaitena.